momentu, Osasuna hor kilikolo gelditzen da, Realarek tartean jokalari bat bestere hartzen du. Ara, Manuelen aukera, area kanpoti jaurti. Baiak ez du ezer ikusi, falta eskeari dira naparrak, azkenean Gañanek kanpora bota du. Min hartuta geratu delako. Falta Osasunako jokalaria. Bazegoen, Barranko. Jo Rosen falta gogorra. Barranko ez, Nacho da. Zautitu da eta ez du jarraitzeko arazorik izango. Hor, jokaldia. Bai. Faltargia izan da, epaia bertan zen, ez du ezer ikusi. Araño Osasunak baloia Ibarri emango dio, Gañane bota duelako kanpora. Eta hemen behek aldean momentuz partidua topera bizitzen ari dena Manis Mandiola, bai bere taldeak edukitako aukerekin eta Osasunakoek sortu dituzten abagunetxoekin. Merino bien bitartean partidu ikuskatzen ari da zerpentsatu handian eta nik ez dakit aldaketaren bat edo bestelako estrategiaren bat buruan daukala. Lander Gabilondo aurrealetik joan zen, keinu bat, beste bat, Marcos du ondoan, alare bakarrik egina izuen jokaldi guztia, ondo Txiki Lonbraina hortan artista da, baloia lapurtzen presio horretan, zelaiardiko jokalari langilea. Eibar presiotik irten aian, baloia atzera, Balin, Gainan ikusi du beste aldean, baloi luzea, ez da iritsiko, Juan Dominguez erez, Nacho lehenago iritsi da, eta atzelariak urrundu du baloia kanpora alboko sakea Eibarren alde. Bi talde desberdin, ez? Askotan komentatzen dugolako partida bat ikusten gunean, ondikita gehiago, ez? Eibarren esperientzia askoko jokalari asko, oin alboko sakea eta baloia hartu duen jokalari arte, eta aurrean talde gazte bat, esperientzi gutxirekin, eta desberdintasun egoten den, ez? Ega ikusiko dugu zenek garaipena etxera ematen duen. Lehenko demolaldian, markatu ikusi nuen partidu bera utzeta bat irabaz zuen Osasunak. Etzen izan Manis iritsiz. Orduan zegoen entrenatzen azkeneko partidua izan zen. Eta Manis ipini zen urrengo partiduan. Demoraldia bukatzeko gutxi faltazela. Eta ondo irabazi zion Osasunak. Osasuna partida handi bat egin zuen hemen. Gauzak ondo egin zituen, Eibarretzegoen bate ondo, beraz etorren talde bat zen, oso ondo hasi eta ligako lehenko zatia hor goian kokatuta zegoen, eta gero poliki galtzen hasi zenean, azkenekoa hori izan zen Osasunaren aurkakoa, eta gero Manisek hartu zuen, aste horretan hartu zuen Manisek taldea. Gero playoffetan ere ikusi genuen justu xamar zebilela taldea lehenengo kanporaketa gainditu zuen, baina bigarrenean hortxe geratu zen. Manisek esan zuen berak, akordatzen ondo, baina berak energia guztia zuela, baina Joanan esatetzen duen orduan zuk, jokalariek behar zutela energia zelaian, Manisek baino gehiago. Talde hartatik Osasunan ere jokalari asko dago aldatuta, jokalariak edo, artesainatik atzi eta jokalari asko aldatuta, eta Eibarren jokalari asko daude, partidura jokatu zutenak. Raúl Gañán, baloia gora, Kaskon dago orain erdian, erdiko aurrelari leku horretan, Juan Dominguez eskubialdean, Lanzarote ezkerrean, eta zelai erdian falta egin dio Moisesek Txiki Lonbrainari. Lanzarote, Altuna, Kaskon, berriz ere Altunarekin jokatu nahi zuen, Gabilondo eta Kijera jaso du baloia, Gabilondok ikututa kanpora, alboko sake azkar atera du Manis Mandiolaren taldeak, Lanzarote berriro baloiarekin, atzera, Txiki Lonbraina, erdira, Inigo Rosek atzera, Balin, atzean kokatuta orain naparrak, ezkerrera, Kijerak berriro atzera egin beharko du, ondo kokatuta dago Osasuna, ez du lekurik aurkitzen Balinek. Ez taldean, hori, baina ez da horrea dijoa, baloia gaizki jota dago, eta baina idea hori da, baloiak egaleko jokalariak asko zabaldu, zelaia, eta horre Osasuna izten denean horratzean, bilderroak, bilderroa laukoak eta tartekoak gelditzen da hor defensako lana egiten, eta espalimada baloia askar mobitzen, oso zaila izango da hor
gola aukerak sortzea. Kijerak moztu du. Altunaren paseak askonentzat, lehenago iritsi da Eki Senar, eta Iruñarrak atezainari zabali eman dio. Barranko jetxitu zela erdian, Moisesek ezkerrera, Nacho. Anuntziata. Barranko. Berriro Moisesi eman dio. Baloia alde batetik bestera. Inigo Rosek berreskuratu du Altuna, baloi luzea, luzegia, ez da iritsiko Kaskon. Eta azkenean baloia arean sartu denez, altezainak hartu du eskuarekin. Astrain. Luziatak erdira jo du, eskubialdean baloi eske Gabilondo, berarentza da. Lander Gabilondo kontrolatu du, Marcos, berriro Gabilondo. Erdiratu egin du. Ibarrek atera. Eta falta. Hemen ikusi du Lander Gabilondo donostiarra da. Bere gauzarik onena abiadura da. Bera kontrasora ateratzeko baloia bali madauka, min asko egin dezake. Taldea ipinita dagoenean hor gehiago kostatzen zaio berari. Baina oso langilea da. Atzelari asko laguntzen diona, baina gero kontrasora ateratzeko jokalaria proposa. Luze atera du Eibarrek, Inigo Ros, gainean eta Inigo Ros, azkenean Manuelek eraman du baloia. Bultzaka da, eta falta Osasuna beren alde. 41 puntu ditu, esan dugu 6. postuan da, aurretik Erreala, Sanse, 5. 43 punturekin, Real Unionek 44 puntu dauzka. 4. da, beraz, playoffeko postuan da Real Union. 3. Mirandes 47rekin, 48 Ibarrek, 52 Alavesek. Alavesek Valentziaren aurka jokatuko du, Mendizorrotzan. Gaur bertan, arratsaldeko 5etan, beraz, hemendik gutxira hasiko da liderraren partida Mendizorrotzan. Esan behar gaur beste partida bat ere jokatuko dela bigarren B mailako bigarren multzo honetan. Bizkaitarren arteko derbia Lemoa eta Barakaldo aurrez aurre. Lemoa ere ez da bere momenturik onenean. Momentu hobeak izan ditu, sailkapena begiratuta, jokoari begiratuta ere hobeto aritu da. Eta aurrean ez da gitzen bat hilabete irabazi gabe daramatzan Barakaldo izango du, arlo nagusian. Baloia atzera. Eta ipurua pixkanaka hemen behintzat lokazten ari da joanan. Horre zarrera o aldageletatik ateratzeko inguru horretan, ez da bi aulkien inguru horretan. Josebak hobeto jakingo du horre inguru horretan dago, baina bai, pixkata altxatzen ari da. Bueno, zelaia ondo dago, zelaia baloia ondo ibiltzen da, ez dauka arazoa hundirik ez? Ibiltzen da euria gehiago egite bali madut, orduan pixka lokaztulik, baina momentu honetan gauzak aitzakirik ez dago alde horretatik. Marcos. Astrain. Erdiko atzelaria, baloia ezkerrera eman du Nacho. Nacho buru altxatu, Manueli eman aizion, Manuele jauzi egin. Txemaini Barrok pasatzen utzi du, baloia Xabier Iruretari iritsi zaio. Lehen esan dut, Espin beste neguko fitxak eta aulkian da, erdiko atzelaria da zentrala. Eta Espin ekartzeko fitxak kendu egin behar izan diote Urtzelairi, Oñatiarrarekin izanga. Eta berak espero baino desente gutxiago ari da jokatzen aurtengo demoraldia batez ere lesioen ondorioz, eta azken lesioa bantzen astean egin zioten ebakuntza. Denboraldia bukatu da berarentzako, eta agian futbolare bai, berak ere esaten zigun, 34 urte beteko ditu datorren astean, eta burua beste gauza batzutan daukala dagoenako. Hori ondo dago bakoitzako hartzea, ez? Noiz bukatzera di joan eta beste gauza batzuetara egon beharko duela, eta bueno, azkenean berak bere ibilbidea egin du futbolean, hala balema da, gero askotan hori izaten da orain, da gero aukeratxo bat etortzen da hor jarraitzeko, eta igual erabaki hori hartzen duzu, baina bueno, berak
hartu bezala bera nahi duena, baina bueno, ondo dago, bera pentsatzea beste gauza batzuetan, eta egia da, bizitza ez da bukatzen hemen,